Gaur Amerikako tribu ezberdinak azalduko dizuegu. Ipar Amerikako amerindiarrak, lautarandietako indiarrak pasamortuko biztanleak eta inuitak ziren. Eta Hego Amerikako amerindiarrak ziren, aztekak, maiak eta inkak. Espero dut gustatuko zaizuela. Hasiko dira. Gu lautarandietako amerindiarrak gara. Azalduko dizuegu gauzak oso interesgarriak. Azalduko dizuegu Ipar Amerikan bizi gara. Hogeita hamar tribu indiarrak bizi ziren, Dakotak, Garneak eta Comancheak. Batzuk nomada ziren, Txehinak, Chaudeak, Comancheak, eta beste batzuk Zentralioak, Dakotak eta Italiak. Nomadak ez zuten leku finkorik, baina zentratorioak leku finkori zuten. Amerindiarrak Amerikako lehen biztanleak izan ziren. Arkeologoek dioten bere arrazoak Asiatik etorriko joan ziren izotzeko zubigabeak. Badakizue indiarrak bezuaren inguruan dantzatzen eta kondera kontatzen zuten? Zutela. Basamortuko biztanleak Ipar Amerikako hego-mendebaldean bizi ziren. Mendilerro gorrizkak eta ibaiarro ezurreta zaharrak daude. Inguruan hainbat tribu bizi ziren txuinak eta piatak. Gizonen lan ziren ehiztari edo ezazte. Emakumeak atizan zuten. Basamortuko Bere jozkera
Suntsitu zuten bere herria. Komentarioak